Lan harremanez eta garapen ekonomikoa ez dihardugunean, funtsezkoa da bi arlo ondo bereiztea. Batetik, arlo kontzeptual bat. Hau da, planteamendu hau edo gizonetako planteamendu bat ondo oinarrizeko beharrezkoak diren ideien eta argudioaren garapena, bai? Eta hor sartzen dira demagun planteamendu honen bideragarritasuna, pertinentzia, gaur egungo testu inguruak irekitzen dituen eszenategi ezberdinak eta hiztegiak eszenategi horietan lan harremanek eta garapenak eduki dezakeen kokapenaz. Eta gero bestalde, badago beste arlo bat, agian askoz eta operatiboagoa, bai, arlo metodologikoa. Eta arlo metodologikoa egitekoa da, ba, gehien bat sindikatuen esku jarri beharko liratekeen tresnen garapena, ba, norabide honetan urratsak eman ahal izateko.